Garai batean, emakumeak etxean eta komunitatean egoten ziren, lana eta ardura handiarekin, baina dena elkarrekin partekatzen zuten. Gaur, emakume gazteek sareak aurrean dituzte, baina sarritan bakardadea eta presioa sentitzen dute. Aurrera egiteko aukera dago, baina oraindik borroka dago. Baina olatu bakoitzak aukera berri bat dakar. Emakumeek beren bidea markatu dezakete, zaharkitutako arauak aldatuz. Gu ez gara atzera egiteko jaio. Emakumeen eta gizaki guztien garaia iritsi da aurrera egiteko. Emakumeek etorkizuna eraikitzen dute. Guztion artean, belaunaldien arteko eboluzioa posiblea da.